Zainketa lanaren duintasuna eta mendekotasun zerbitzuen kalitatea aldarrikatzen jarraituko dugu. Arreta publikoa, doakoa eta unibertsala eskatzen jarraituko dugu. Mobilizatzen jarraituko dugu lortu arte. Eskerrik asko kideak. Gaur da, bigarren greba eguna, hirugarren adinekoen sektoran, non ELAk, UGTek, LABek eta Komisiones Obreras sindikatuek deitzen dugun, mobilizaziora, eta helburua guztiona bada, Nafarroako hirugarren adinekoen lehen lan hitzarmena erdiestea, non langileek baldintza minimo duin batzuk lortuko dituzten. Honekin batera, lau sindikatuak salatu nahi dugu gobernuaren jarrera. Zatik egia da, patronala dela blokeoa eman duna, ja daramagu iaia urte bat negoziatzen eta patronala blokeoa eman du negoziazioan, baina guzti hau izan da Nafar gobernuaren pasibitatearekin kontatuta, inkluso Nafar gobernuak bere gain hartu du patronalaren erantzunkizuna. Honekin batera, lau sindikatuan nahi duguna aldarrikatu eta eskatu gobernuari, bada sektorean edo zerbitzuaren eredu aldaketa. Sakoneko aldaketa bat eman behar da, non langileen eskubideak eta Nafar guztien eskubideak lehenesten diren eta ez putre funtsak eta enpresa handien interes ekonomikoak.